gaude, falange pirenaikoarekin, Mertxe furgonetatik zuzenean emititzen. Eta zein iruditzen zaizu asteburuko plana, beinat? Argi azakea. Gaur, mendibuelta apur bat gogorrago egingo dugu, Pico Robineras, Pirineotan, ba, 3000 metro inguru. Ikus dezakezuenez, udan sartu berri bagera ere, inguru hauetan, 2300 metro ingurutan, oraindik elur dezente dago. Mendian maiz galdera berdina egiten dio nere buruari, nork agindu ote dit ona etortzea. Baina gero inguruetako paisaiei begiratuta, aldatu egiten zait pentsakera hori. Dena dela uste dut Grezian gehiegi jan egin dudala, eh? Bimila gatzireun dago eta mar metro ingurutan gaude, 2000 metro ingurutatik abiatu gara, hemen berriz ere paisaia ikusgarria da. Horratzean ikus dezakezuena da Robinera gailurra eta dagoeneko metro gutxi batzuk galdetzen zaizkigu. Gailurra egingo dugu, zeozer jan eta buelta berantz. Egin dugu dagoeneko Robinerako gailurra, eta erakutsiko dizkizuet hemen inguruan dauden beste mendiak, 3000 metro eskaz dauzka Robinerak. Eta hemen, atzean, Pinetako bailara dago, Hiru Mariak, Monte Perdido, Marboreko zilindroa,